hasiko. Gogo matetik baino. Edo gai. Eskerri asko da nire ikustatik da, egiletzen da, hau amets bat bekutzago ez da. Plazaratzi, horako amets bat, bai gaurko egun honetan kontzertu batekin, aurkezpen batekin, amigo partere guztiekin, eta, bueno, espero hau izuzie pizkate bultza txibiak ez da, innovazioei, eta zeba ez, jendik esateik situazio bezkira hola, baina nik uste ez, orduan da, ametsa usteko garaia eta proiektu hondi egitea. Bueno, eskerrik asko eta bolborren arte, eta zuei, bai,